Martin Ugalde Foroaren saio honetara. Aleka liburu bildumako azken liburuaren inguruan. Lehenik eta behin eskerrak eman Martin Ugalde Foroari ekitaldi hau eta halako ekitaldiak antolatzeko grinagatik bizi ditugun garai berezi hauetan. Aleka bilduma 2016an edo abiatu zen, Berria, Elkar eta Jakinek editatzen dugu. Eta kazetaritza kronika edo saiakeren generoan edo aritzen da. Eguneroko gertakarien zurrunbilotik aterata, kazetaritza pausatuago bat, auspo luzeagoko baten aldeko apustua da Aleka. Bueno, esango nuke apustua irabazten ari garela, eta horren froga dagoeneko 10. Zenbakia, Iñaki Petxarromanek idatzi duena, ez ezagunerako bidaia, mundua, klima eta ekologia krisian. Iñaki Petxarroman, kazetaria, Berriakoa, Euskaldunon egunkarian hasitakoa, politika eta gizarte gaietan aritzen da, eta bereziki ingurumen auziekin lotutako gaiei edo heltzen die. Dagoeneko honen aurretik ere baditu beste kazetaritza saiakera, kazetaritza lan batzuk argitaratuta, novela bat ere bai. Eta hemen, bat gehiago, bilduma honetan, liburuan elkarrizketatu dituenetako batzuk egongo dira, eta berak aurkeztuko dizkizue eta berak gidatuko du orduan saioa. Berari emango diotitza eta mila esker berriro. Eskerrik asko, Xavier. Xavier izan da liburuaren editoretako bat, editore asko izan ditu liburu honek eta horietako bat Xavier bera izan da. Eskerrak denei, eskerrak etorri zeaten guztioi eta bereziki liburua egiten lagundu diaten adituei etorri izanagatik eta baita ere online konektatuko zaizkigunak eta bizkat lagunduko digutenak egiten liburuaren aurkezpen bat baino gehiago gaiaren tratamendu bat, pixkat klima eta ekologia krisia gai hartuta hartuko ditugu, egingo ditugu pintzelada batzuk, ez? Bereziki hemen dauden adituak aprobetxatuz, saiatuko da hurbiltzen liburuaren mamira, baina liburuan atal batzuei begiratuta nolabait esateko, ez? Ez ezagunerako bidaia liburua, da Xabierrek esan duen bezala, kazetaritza lan bat, saiakera lan bada, pixka bat hurbilketa bat egin nahi duna munduak eta euskako bati. Oso arazo konplexua da, zeharkatzen ditu hainbat atal eta hainbat ezagutza arlo, eta gure gizarteen antolamendu bera, antolamendu ekonomikoa, politikoa, soziala, azken finean horren ondorioa baita munduan momentu honetan ditugun arazo ekologiko bi nire ustez nagusienak, diala bat klima larrialdia, klima aldaketa, eta bigarrena bioaniztasunaren Alekatik agindu zidaten eta eskaini zidaten lanaren ardatza, saiatu naizena liburu horretan gauzatzen. Horretarako elkarrizketa pila bat egin dituen, horietako batzuk hemen gurekin eserita dauden lagun batzuei egindakoak. Eta, gehiegi liatu gabe saiatuko naiz mamira joaten, eta
konektatzen gaiarekin. Lehenik eta behin, esango izun, asko estimatzea izu. Eskatuko diet igotzeko, nerekin solasaldia egitera hemen. Bakizute klima larrialdiaren erakusgarri agerikoenetako badela izotzen galera, ez? Izotz masa handiak ditugu gure lur planetan, eta, Einautek eta Ibai Riko eta Einaut Izagirre, glaziologoak, ibiltzen dira, munduko leku ezberdinetan, haien neurketak egiten, behaketak egiten, ikerketak egiten, ez? Orduan, beraiek galdetuko dugu, hain zuzen ere, zein den kriosferaren egoera momentu honetan. Hola, laburtzea baldin badago, 10 minutuko solasaldian, bien artean banatu behar duzuen solasaldian. Igual, hasiko bineke zer den kriosfera esaten, ez? Askontzako segurazki izen berri bat izan laike, eta azkenean izango litzake lurrazalean dagoen izotza, ez? Izan azalean edo uretan itsasoko izotzean adibidez. Hor elementu ezberdinak daude, horietako batzuk liburuan agertzen dira, batez ere glaziarrak eta glaziar handiagoak dian horiek, izotz kontinentalak, Antartika eta Groenlandia, eta baita ere permafrosta, ez? Eta hortaz ingo dugu berba. Batez ere kontuan izateko, glaziarretaz hitz egiten dugunean, batez ere bi sistema handi badatuko ditugula, Antartika eta Groenlandia alde batetik, eta gero mendiko glaziarrak edo gainontzeko glaziar guztiak. Munduan dauzkagun 280.000 glaziarretik gora. Eta batez ere hauek dira, gehien ikertzen dianak, azken finean, Antartikan eta Groenlandian neurketak satelite bidez, eta beste sistema instrumentu handiagoekin eta garestiagoekin egin behar dialako, ez? Hori esan da, esango nuke, nolabait ikusten egiana da nolabait tendentzia aldaketa bat, ez? Orain arte, 2000 urte arte, mendiko glaziarrek ematu zuten itsas mailan igoeran nolabait aporte esanguratsu bat, ia 130 iritsi zitekena, ez? Eta batean hauen aportea berdina edo are eta handiago izan da, txikitu da, eta aldiz sistema handiagoak dianak, esaterako Groenlandia edo Antartika hasi dira eragin gehiago sortzen. Eta horrek, azkenean kolokan jardezake ez klima bera bakarri, baizik horren inguruan sartzen dian atzera elikadurak eta interakzio guztiak. Azken finean hori ez, galera bat orokorra, baina bereziki guain kolokan sartzen nahi diana dira izotz masa handienak, ez? Munduko izotz masa handienak. Horrek ze impacto eta ze eragin izan dezake? Hori da, pizkat egon da transferentzia hori mendiko glaziarrei, eta mendiko glaziarrei buruz hitz egiten dugunean dira gehien bat Alaska, Patagonia eta Himalaiako glaziarrak pizkat kokatzeko, eta orain Groenlandia pizkat hasierako edo frontean ipini da, izugarrizko urtze eta galerarekin, eta baita Antartika ere. Orduan pentsatu berez potentziala handiena izotzaren urtzean dagoela Groenlandian eta Antartikan. Groenlandia hasi da jadanik erantzuten, bikoiztu egin du beraien Groenlandiaren urtzea, eta inpaktuak dira ezberdinak. Bat nahiko nabarmena da itsasoaren mailaren igoera, eta Groenlandia orain da lehen gehien isurtzen duena itsasora, eta Antartika ere, Antartika badauka potentziala gehien bat mendebaldeko Antartikan izotz asko dagoela itsasoaren mailaren azpitik. Orduan esan dezakegu dela baita ere potentziala handia daukatela. Eta orduan da inpaktu importanteenak izotzaren urtzean dira itsasoaren mailaren egoera, baita ere arrisku naturalak, baliabide hidrikoak mendi ingurunetan, eta baita horrekin lotuta dauden paisai eraldaketak. Bai. Jendeak gero eta gehiago entzuten du zientifiko bat, aurten ere gainera udaran bolaran egon da, ez? Nola permafrostarena. Esplikatu dezakezute zer den permafrosta eta zergatik dan garrantzitsua eta aurrera begira jarraitu beharrekoa gaiak. Bai, permafrosta gehien bat baldintza termikoa da lurzorua izoztuta dagoenean. Hau da, hainbat urtea, behintzat 2 urtetan izoztuta dagoen lurzorueri deitzen diogu. Eta pentsatu dezakegu, ipar hemisferiaren 20% permafrostaz estalita dagoela,
Eta, bueno, aldaketa klimatikoarekin, temperaturen igotzearekin, permafrost hori erantzuten ari du, eta, bueno, degradatzen ari da, ez? Degradazioaren, faktoreak edo impactuak zentzuk izan daitezke, alde batetik pentsatu, permafrostaren barruan, karbono asko dagoela, eta hori isurtzerakoan, negutegi efektuko, gasak eskatu daitezkela, alde batetik metanoa eta karbono dioksidoa, ez? Eta barruan, permafrostan dagoen negutegi efektuko gasen potentziala, ia atmosferan dagoenaren bikoitza da. Orduan, esan dezakegu erloju bomba bat dela, hor dagoen potentziala, ez? Eta gero bestalde batetik, permafrosta urtzean edo degradatzean, badaude inpaktuak azpiegituretan, adibidez Alpetan baita ere, goi mendiko azpiegitura horietan, eta inkluso kostaldea, pentsatu Artikoko eta Kanadako kostalde asko permafrostaz eginda dagoela, eta kostaldea ere atzarako doa, gutxi gora bera 20 metro urtero, permafrosta hori degradatzen denean. Orduan, hor dago ere, ezagutzen den pizkat eremu bat, baina asko ere erantzuten adiri duena aldaketa klimatikoari. Azkeneko galdera, igual pizkat Pirineotako egoera, ez? Pirineotako egoera, zeren zuek ibiltzen zeate asko Pirineotan, eta hemengo jendea segurazki horietako batzu biltzate bai, eta horiek dia guretzako ezagunen dian glaziarrak, eta kasik, desagertzeko zobian daudenak. Aurten ere ibili zeate, ze ikusi duzue? Pirineotako glaziarrak, azteko izango liake, mendiko glaziarra horietan dauden glaziarrik ia txikienak. Azkenean, 50 hektareatik berako glaziarra dira, baina tamaina hortako glaziarren 180 dago mendiko glaziarra horietan, hau da, oso glaziar txikia dauzkagun munduan zehar barraiatuta. Eta, Pirineotako glaziarra glaziarra bezala oso izanguratxua dira, azkenean Europa hegoaldean gelditzen dira, hego mendebaldean, eta nolabait, geoadierazle oso ona dira, ez? Klimarekin zegerratzen ari dan, eta bertako glaziarrek nola erantzuten duten. Kasu hortan, Ibaik igual komentatu ezak ze pasaban orain arte, eta nik itzengo bidatu hortengoaz. Gutxi gora bera, gaur egi edo elero, mugimendu gabeko izotzera, transizio horretan pasatzen, gaur egun, oraintxe momentu honetan, ez? Orduan, gantzatzen dezakegu, azaleran galdu dugula 160 40 urteetan, orduan, eta gainera, azkartu egiten den prozesua, ez? Urtero galtzen da gutxi gora batez besteko metro bat, ez? Orduan, kalkuluak egiten, pentsatu dezakegu, zoritxarrez, Pirineotan, tendentzia klimatikoak horrela baldin badoaz, gian geratu gaitezkela elementu geografiko hauek gabe 2050 urterako. Eta, inpaktuak esango ditu paisaian, baita ere, ekosistema goiko mendiko ekosistemetan, eta baita ere, paisai turistikoetan, eta, azken finean, ondare kultural eta mendizeletasunaren ondare kultural importanteak dira, ez? Bai. Ez, eta, azkenean, Ibai komentatu da gana, ez? Azkenean, igartzen duguna da, Pirineotan gertatzen nahi dana, Alpetan ere dara pasatzen, Alpetako glaziarrak ere desagertu daitezkela hein handi batean 2100 urterako, eta horrela joan daitezke, mendikatez mendikate, eta azkenean, ikusten duguna da, kriosfera bera edala galtzen, eta horrek erantzun bat izango dula, inertzia bera eraman da, itxasmenaren igoeran, eta azkenean, klima aldaketaren kontestuan elementu esanguratsua dela, ez? Eskerrik asko, segitu behar dugu beste gai batekin, mila esker hemen egotatik gurekin. Eta orain, Elisa Saiz de Murietarekin jarriko gara harremanetan. Kaixo, Elisa, txaldeon. Bai, Elisa, arratsaldeon. Arain, zurekin, ez? Izotzaren galtzea ekartzen nahi da gero eta gehiago, itsasmailaren igoera bat, baita ere amplifikazio termikoaren ondorioz, horrek kostaldea kalteberago egingo du, egiten ari daia. Zertan nabaritzen ari garaia Euskal Herrian eta zertan nabarituko dugu hurrengo urteetan? Baizik eta bertan gertatzen diren olatuak, fenomeno meteorologiko konturrekoa
instituen dune batzuk, edukiztunean egonek ezkola lurperatuta, bai modu egonkorrean, edo goizein da gertatzen dara ere, ez? Zertaz hori gara, baiaren kostaldean pertuko dauden, edozen elementutaz, netezke kultuzutan, izan daitezke pertsonak, izan daitezke ekosistemak, adibidez gure ondartzen atzerak edo atzuk ikusten aztiko ikerlari gero egituzten hain batzen gurteta zelako atzerak egituzten duen ikuskoako ondartzetan. Himalaya esakau soal bakarrik urruneko tokietan gertatzen dela, baina gure ikustaldean ere eraginak izango dutu nola ez. Aipatu duzu, ja dagoeneko eraikita dauden eta urbanizatuta dauden hainbat tokitan ere izan daitezkela ondorioak. Izan dira dagoeneko ja eztabaidat geologoen artean, guatzen naiz, kaitz handi baten ondoren Mediterraneoan zegoen gehiegizko hirigintza hori ere zalantzan jarri zela, ez? Aipatu zela behar bada hor dauden azpiegitura batzuk eta etxe batzuk eta eraikita dauden gune batzuk igual berreskuratu beharko liraketekela naturarentzako, ez? Ez dakit hori, eztabaida hori etorriko zaigun etorkizunean nola ikusten duzu? Gune batzuetan gerta daitezela, baina horretara egitzen duen nire ustez besteak aturan egitea dutugu. Badaude beste hori batzuk gustatu ditzakegunak, eta horiek eskuagarri dauden bategun, gure herrietan analizatzen ditzakegun, batzuk martxan jarri ditzakegu, eta nik joan garrera pauzez pauzu, ez? Eta zentzu honetan, bai esan egin duten nolaketa hori egiteko, motako neurrita zer garela, ez? Alde batetik, isurpen murrizteko politikak, hau da, harintzeko aldaketa harintzeko politikak, eta hau esaten dut ezinbestekoak direla. Gero eta anantzetak sauniago autuan eta inpaktu gutxiago pasango ditugu, beraz, esfortzu ikaragarria egiten dugu hemendik, eta eta azkarren, horretan, eta bigarren politika edo bigarren neurri importantea egokitzapenarekin erlazionatuta daudenak. Hau da, gertatuko duten inpaktuei aurre egiteko neurriak. Eta hauek ere, Euskal Herriko instituzio desberdinen esku egon daitezke inadu batean. Hori da erresilientzia azkenian, ez? Zein da gizarte erresilienteago bat izateko eta bilatzeko zein dia bideak, zure ustez? Bideak gaur egun munduan, desastreetan zari batenean, eguneko kostu eguneko larrogeia ematen da desastre osteko berreskuratze prozesuetan. Eta hor dago adibidez, zintelarien artean, ahalegimentuak, azpimarratuko zer garrantzitsuak duen prebentzio neurriak. Eta nola mobilitzakego inbertsio horiek guztiak ondorepen kantea hartatuta kantea ekituta, ez? Hori azpimarratuko lehenituta den prebentzio neurriak dut, ez? Horlako neurriko garrakalak gertatu bat lehen. Eta hor daude noski azpiegitura, ezagutzen dut babes neurri gogorak, dikeak eta bat, daude beste animaz neurri, hor daude politika, hor dago imigintza, asko egin daiteke herri maila eta egin maila, imigintzaren arloan, bai orain arriskua eta bai etorkizuneko arriskua ekonoski monitorizazioa eta etengabeko kontrola eta baita ere informazioa gizarteari azalpenak eman eta partaidetzea bultzatzen, ez? Hori, nolabait, kaltea lortu bat duen, desastrea ziteran zagoenean, hau daude, eguratu irabazten larriaren sistemak, nolabait, desastreak portzen duenean, genuena babestuko behar diren guztiak, eta hori alde zagoenetik ere planifikatu dutangura. Eta azkenik, desastre gozteko erdunak, nola berrera ikin proiektu, etorkizunean gertatu daitezkeen impaktu ere aurre egiteko, eta horrela esan da, ez baten berrera ikintzen neurria, baina ere laguntzak,
azken gotako asko, eta jendeari nolabait horrelako egoera batetik ateratzen laguntzeko, ez? Honekin esan nahi duena pila bat, pizkat, lehen ez duela nolabait izan dago, badagoela neurri asko gaur egun esarri daitezkena, moztartu ditzakegu horrelako muturreko enplika egin zuen lehen, eta gure esku dagoela. Eta askotan naturan oinarritutako neurriak ere izaten dira eraginkorrenak, ez? Adibidez, padura bat dagoen lekuan padura utzi eta ez etxeak eraiki, ez? Adibidez, ez? Hori da, adibidez nahiko polita, eta gero tamio ganatzen ari da, egiteko mundu, zein izan daiteken naturaren ekarpena, baita ere inpaktu dugu egiteko, ez? Haude naturan oinarritutako neurriak. Horiek martxan jarra daitezke leku askotan, horrelako azpiegiturako gogorrak egin beharrean bultzatu dezakegu natura, laguntzeko horrelako inpaktu egiteko. Baina punten egin behar duguna da, ez gauza berri bat sortu, baizik eta daukaguna babestu, ez? Eta horra adibidez, Urdaibaiko madura aipatzea dut gustatzen zait, bakietezea ere bertan egin horrelako, eta padurek daukate ezaugarri bat oso polita dena, ikusten dut, eta da sedimentuan daukate emikatzen, badaukate itxasmaiaren igorrera egokitzeko egitasuna, ez? Horrela daukagu, azpiegitura bat, itxasmaiarekin batera azten dena. Nik izut, babes natural paregabea daukaguna, zunei batzuetan, babestu eratu daukaguna. Eskerrik asko, Elisa, segitu behar dugu beste gonbidatuekin, mila esker horregotagatik. Aio. Eta orain Iñaki Antigüedad eta Gane Zabaletai emango diogu hitza, pixka bat solasaldiarekin jarraitzeko. Eskerrik asko biei berriro ere, etorri izanagatik. Bueno, pixka bat, zuen atala ere, Elisa aipatzen izan gauza desienterekin uztartzen da, segurazki ez. Askotan guelde ikusten dute arrastorik handiena gure memorian ez, baina, zuek aipatu izan duzuenez, ikuspegi hidrologiko da hidriko batetikan begiratuta, datorkigun panorama, bai, izango dira uholdeak eta olako gauzak, baina batez ere ikusten ari zaretena da arazori larriena bihurtu daitezkela lehorteak, ez? Eta lehorte luzeak. Hori esplikatu dezakezute? Bai, bueno. Bai, egia da, askotan galdetzen zaigun lehenengotarikoa izaten da zer dator, zer gertatuko da gure ibaietan, gure manantialetan, eta guk horri erantzuten saiatu baino lehen bete egiten dugun lehenengo edo esaten dugun egin behar den aurreko ariketa da zer gertatzen ari da, zer ikusi dezakegu benetan gertatzen ari den horretatik. Eta gure ibaietako emariak eta analizatzen baditugu ikusten duguna da, azkeneko 10 hamarkadetan, 6 hamarkadetan edo, jaitsiera nabarmena egon dela gure ibaietako emarietan, eta batez ere ikusten duguna da jaitsiera hori gertatu dela udaren amaieran eta udazkenaren hasieran. Hau da, badagoela udaren luzatze bat edo ibaiek ur gutxi dakarten garai horren luzatze bat udazkenerantz. Eta saiatu garenean aurrera begira zer gertatu daiteken ikusten eta olako ariketatxoak edo egiten arro konkretuetan eta ibai konkretuetan badirudi behintzat eta gaur egun arte ditugun proiekzio klimatikoak erabilita hori gero eta larriagotzen joango dela hemendik eta 2100 urtera arte, ez? Eta beraz uda hori gero eta edo lehor garai hori gero eta luzeagoa izango dela eta horrek uraren kudeaketan planteatu ditzake orain arte izan ez ditugun arazoak edo behintzat esain larriki, ezta? Eta, pentsatu beharko dugu agian beste modu batera kudeatu behar ditugu urak. Uraren kudeak eta aipatzen dugunean, normalean
ez diogu erreparatzen uraren ziklo osoari, ez da, Iñaki, horre aipatzen duzuen kontzeptu bat evapotranspirazioarena, eta hori ez da kontuan hartzen uraren kudeak eta aipatzen denean, ez? Esplikatu dezakezu pixkat hori? Bueno, nik uste dut, bai uraren kontuetan, bai beste kontu guztietan esango nuke, gerora begira, Naima eta Elisa esate baterako entzunda, orokorrean, baina glaziarren ikusten da, gerora begira gauzak ezin dira egin, orain arte egin diren bezala. Eta nik ez dut ikusten kapazitate nahikorik gizarteetan horri buelta emateko. Iraganeko inertziak agian ez gaitu usten beste etorkizun bat irudikatzen, ez? Uraren kontuetan, nik uste dut, hemen berdin da, ezagutzen baduzue gurea, edo gurea ere ez da arraro, ez? Uraren plangintza egiten denean, plangintzan kontuan hartzen dena da UNESCOk ur urdina esaten den. Hau da, ibili dabilen ura, hemen hartu, izan urtegian edo, tutuatan zartu, fakturatu, bota, arastegitik eta hor. Baina, datu bat badago, gu asko landu dugu datu hori, eta jendean ikuste dut askotan bere kultura edo gure kultura faltan ez dugula hori presente, badakigu gutxi gora ber Euskal Herrian zenbat euri egiten duen, leku batzutan gehiago, beste leku batzutan gutxiago, baina batez beste esango genuke prezipitazioa den horren 40-45 evapotranspiratu egiten dela. Hau da, ari gara kudeatzen gainerakoa, 40, 50, 60 gehiago jota. Hor, ari gara, ez? Hor duzu, bueno, horrekin ari gara. Ze gertatzen da gerora begira, temperatura gora, eta prezipitazioa ez dakigu ze gertatuko den. Orduan, zerraitik ez aprobetxatu momentua, aukera lehio hori esateko, eta zerraitik ez goaz, evapotranspiratzen den parte hori, berori ere kudeatzera. Evapotranspirazioa. Jake uriak ezin ditugun bere horretan kudeatu, ez gaitezen mugatu ur urdinera. Ur berdea, UNESCOk esaten duen ur berde hori da, guk emetik atara, orain, berandu da, eta ikusten dugun kantauri aldean bintzat argiago, berdetasun hori, berdea da ura dagoelako, ez belarra dagoelako, ura dagoelako. Eta ur hori sekulan ez da amaituko iturrian. Ur hori, biarre edo datorren udazkenen edo gora joango da. Horren, gure planifikazioa joan beharko litzake horra, parte hori kudeatzera. Eta horretarako kudeak eta burua atara behar dugu ibilgutik, ubidetik, eta ibai arrora pasa. Hori da gure betiko borroka. Eta gu esaten dugu, ez da berdin larredi bat izan, piludia izan, eukaliptadia izan, pagadia izan, ez da berdin. Horiek daukaten kapazitatea ura bueltatzeko atmosferara oso desberdina da. Horren, kontra alde, komplexuagoa da kontua, baina guk esaten dugu, torretik erabili egin dugu, eta zuke atal batean izen hori jarri duzu, guazen lurralde mosaiko batera, non lurraldearen zati bakoitzean, zati horretarako egokiena duen lurre erabilera jarriko dugun. Ezin dugu edozei lurre erabilera jarri edozei lekutan. Hori defendatzea da sinplekerian jaustea, eta hain zuzen ere onartzen ari garen konplexutasun prozesuen konplexutasunaren kontra egitea. Gauza konplexagoa dira. Eta ez gara inonak benetan, jakinduria falta itzela daukagu oraindik ere. Eta egoerari aurre egiteko paisaia mosaikoaren ideia aipatzen duzue, hor badago eztabaida bat, zeren askotan ematen du, Leno Elizak aipatzen zuena, arintzea eta egokitzea, ez? Ematen du bi kontzeptuak kontrajartzen direla bezala, baina ez dira kontrajartzen, ez? Bateragarria ikusten dituzu zuek, ezta? Kontua da bateragarriak egin behar direla, ez? Egia da, arintzeari buruz hitz egiten dugunean, badagoela kontu bat dela karbonoa nolabait baitzearena, eta hori asko lotzen da basotzearekin. Eta Iñakik ondo esan duen bezala, edozein erabilerak ez du ur kantitate bera konsumitzen, eta basoek, eta batez ere plantazioek, asko zur gehiago konsumitzen dute larrediek baino.
Beraz, hor momentu batzuetan bai jauzi gaitezkela olako arintzearen alde segun eta ze politika egiten ditugun, egokitzearen kontra edo egin dezakegu beste zentzu batzuetan, ez? Karbonoa eta uraren artean egon daiteke hor gatazka bat. Eta horregatik ere oso garrantzitsua da lehen aipatutako mosaikoa, ez da? Paisaiaren mosaikoa eta paisaiaren leku desberdinek edo eremu desberdinek izan dezatela lehentasun desberdinak. Lehentasunak izan daitezke ur hornidura, izan daiteke ekosistema jakin bat mantentzearen beharra, izan daiteke uholdea geldiaraztea, izan daiteke egurra sortzea. Eta jakin behar dugu horietako lehentasun bakoitza agian beste gauza batzuen kontra egingo duela, ez? Eta horregatik behar dugu mosaiko hori, eta behar dugu ur hartune bat daukagun lekuan gure hornidurarako ez ipintzea ur asko konsumitzen duen landaretza bat, plantazio bat. Plantazio hori agian egon daiteke beste leku baten, ez? Eta orduan uztartu paisaiaren leku desberdinetan funtzio eta lehentasun desberdinak. Hor gainera, bizirik dauden ekosistemak izatea ere bai, ez? Esan ura ez izatea tubo batetik dijoan baizik eta bizirik, eta bizitzaren emaile den ekosistema bat izatea hori bai dago oso lotuta, errekak behar du bere ura, behar du bere, horrekin ere lotuta dago. Gauza bat ulertzen, nik uste jende gehienak ulertzen egin duena. Eta da, aldatu behar dugu txipa, ibaia da ondorio bat. Gure gustokoa izan alez, kantitatea eta ondorioa. Gauza da, ibai arroa, bere osoan. Ibai arroan egiten dugun guztiak, badu eragina, onerako do, txarrerako do, ibaian. Eta horren ez daukagu, nik uste gehiago egin behar dugula, ibaira sartu, buelta eman, eta hasi mendigalari begira. Urarena ulertzeko. Eta oso orain begiratzen dugula, edo begiratzen diogula zubiari. Ez da. Geroa diferentean nahi badugu egin aldatu behar dugu txipa. Administrazioak ere, ni hor eskorra naiz, baina nik uste du kontua ez da baikorrela eskorra, baizik eta positiboa la negatiboa, eta ni eskorre positiboa naiz. Horra bidez, administrazioa berdintza joz, karbonoa zurgatzea baldin bada kontua, esango du, pinudi bat jartzen dut eta listo, ez? Hori berdin. Baina hortara datorra nahi esaten zuen, horrein egon gara gauza bat euskaraz idazten, ideia honetaz, eta inglesez badago trade-off esaten dena, eta ez dugu jakin zelan demontre ipini, eguiarrek ere, ez du lagundu, zelan ipini euskeraz, eta azkenean ipini dugu helburu gatazka. Karbonoren onerako egiten duzuna uraren kalterako doa. Orduan, hor dator mosaikoaren ideia. Batean edo bestean, hori da. Eskerrik asko, segitu behar dugu solasaldiarekin, eta orain sartuko gara Unai Paskualekin, liburuan elkarrizketa dugun beste aditu bat. Eta Unairekin mintzatuko garaia pixka bat ikuspegi ekonomikoago batetik, eta trantsizio energetiko, trantsizio ekologikoa hainbeste aipatzen ari den garaian, prozesu horri nola heldu behar dugun, ze benetan prozesu hori izango da konplexua, sistemari berari, ikutu gartzaizkio nolabait ez doitu bakarrik baizik eta aldatu gauza asko, eta hor izango dira gatazkak aipatzen zituzten Iñakek eta Anegoain, eta hor ere izango dira gatazkak, ez? Unai, libururako elkarrizketa egin genunean, oso presente dut, ez? Iragarri zenuen bazet horrela, ja iragartzen nahi zinean eta ikusten nahi zinean, nolabait, zuk aipatzen zenuen hitza zen elektrifikazioaren iraultza, ez? Nolabait, transizio energetikoaren ardatz nagusi moduan, eta hor ikusten zenitun, bai munduko potentzia nagusiak eta baita enpresa handienak, ez? Nolabaiteko elkarlan batean. Nola ikusten duzu orain?
bakarrikuneko 18 gutxi gora bera dago lotuta elektrizitatearekin. Elektrizitatearen sorkuntzarekin, beraz, berderen erabilerarekin. Beste eguneko laruetaria, erabiltzen da, garraioako edo giroa sortzeko, bai, orduan ari gara elektrizitateaz momentu honetan izan. Bai, elektrizitatea sortzeko, ari da, bi aukera. Eragiko ziakigarri, karta edo pasa, elektrizitatea sortzeko, elektrizitatea sortu baino bukerarien izateko, eta berriztagarriak. Gaur egun, eguneko libro eta bosta gutxura gana honen baina, elektrizitateak libro eta bosta dator, berrera positiboaren. Bai? Edo gehiago. Orduan, alabearrez, deskargonizazioa lortu izateko elektrizazioako bidea egin behar. Honek zer esan nahi du? Bati gauza. Energia iturria edo energi mota ekoizten eta gero eta nabarmena gauzako da elektrizitatea. Gero bezaletik elektrizitatea sortzeko eta berriztagarriak erabiliak dira. Gaur egun, horrein esan dutela, hogeita bat edo hogeita bat berriztagarriak erabiltzen dira, hogeita bat elektrizitatea sortzeko. Hori gutxi da eta hori nabarmen apuntu beharko da. Baina Pariseko akordioa horretara lerrokatzen duen handu bat. Ikarta gero eta gutxiago, hori nabarmentzen ari da mundu mailan, horrekin hartzelako zikialde handuek ikarta asko erabiltzen ari dira, baina Europan adibidez eta estatu batuetan ikartaren gainbera oso nabarmen dituzten da. Eta, bueno, ikusten nola gas naturala gero eta gehiago erabiliko da gurreko hamarkadetan, eta batez ere berriztagarriak gora egingo dute, batez ere elektrizitatea sortzeko adibidez Europan, kontestu honetan, pentsatzen da, 2008ko hau da, hiriko 20 urtetara, elektrizitatea sortzeko parte handiena berriztagarriek hartuko dutela paper nagusi dutela neko eta bosta edo etorri beharko da berriztagarritatik elektrizitatea sortzeko. Honek zer esan nahi du gaiatutara. Eta nik uste dut horre enpresa handia badiela prest salto egiteko inguruan badaukagu enpresa erraldoiak elektrizitatea inguruan lan egiten dutenak eta marketing kapanitu berrak dituzte, baina nik uste dut merkatu berri horren kartaren puntuan bat lortu nahi izango dutela eta horretarako estatuen laguntza edo estatuen sortuko duten erregulazio sistema behartu dutela beraien karta hori visualizatzeko ez eta nik uste dut hor dagoela erronka handi bat. Kontsumitzaileok zenolako elektrizitatea erabiliko dugu, zenbat erabiliko dugu, eta nortu behartuko duen ekoizpen hori. Eta berdin hori enpresa handiak daudela oso prest. Esan bezala merkatu hori bere banatua izateko. Eta hor dago erronka handiak bat. Eta dira eta azteneko puntua bagian interesgarriara ulertzeko zenan kontestua. Petrolioa eta gasa ekoizten duten enpresa asko eta inguruan badauzkagu batzuk esaten ari dira bertu berriztagarrietako salto handi bat ematen ari direla eta emango dutela horreko hamarkadetan. Baina ikusten badaukagu egun baina egiten
Eta hori da, oraingo prozesua eta ikusiko dugu horrengo hamarkadetan perpetatuko den, baina du. Petrolearen eta gasaren industria edo enpresara horiek jarraituko dutela petrolearen azkeneko tanta kartera bete eta beraiek babesten ez. Deskarbonizazio prozesua oso azkarra izan behar da hurrengo urteetan, berez, zuk aipatzen zenun, Parisek herrialdei esartzen ziren erronka klimatikoa lortzeko, dala 2 gradu azpitik mantentzea berotze orokorra, berez igual posible da, sistemaren barruan, baina horrek baditu bere ifrentzuak ere, eta adibidez hor bioanistasunaren galeraren ardatza oso kontuan eduki behar dauz. Hor materialen erabilera oso handia da, konsumoa, gure konsumo maila eta gure produzio mailak eta munduan oso handiak dira, eta egin behar baldin badeu erregai fosiletatik energia berriztagarrietarako saltori gaur egun dagoen produzio eta konsumo mailarekin, benetan gure habitat eta naturguneak arriskuan egongo lirake etorkizunean ere, ezta? Hor dago, baso, eta hori da,
Ja, bukatzen joan behar dugu nahi, baina azkeneko galdera bat egin nahi dizut pixkat aurrera begira, zeren, transizio ekologiko horretan eta, deskarbonizazio prozesu horretan egongo dira gatazkak eta izaten ari dira ja potentzien arteko gatazkak eta tirabirak, ez? Ez daude momentu honetan egoera berean Estatu Batuak, Europako Batasuna edo Txina, ez? Erpin hori, gero India eta Brasil eta ere daude, baina erpin hori nola usten duzu mugituko dela urrengo urteetan? Horri ere erreparatuko diogu, eskerrik asko Unai, bukatu behar dugu solasaldia eta utzi behar diegu etorri zaizkigun gonbidatuak eta lagunak ere parte hartu dezaten nahi balin badute galderaren bat, iruzkinen bat edo komentarioren bat egitea. Hori da, norbaitek hori da, iruzkin edo galerarik nahi badu, nik neuronek eramango diot mikroa eta gauzak horrela dira, neuk helduko dut. Bueno, galdera bat kriosferako jendeari. 2040an urterako Pirineotan ez da ja holakurik izango, ez? No, ez baten zaila. Orduan, 2040an berrogeirako zer demonios pasatuko da Ebro ibairarekin. Eta ero, beste egozatxo bat,
Gustatu zait pilo bat, Ibai Arroaren ideia eta Lurraren mosaikoaren ideia, eta gogora ekarri dit, liburu bat irakurri nabain dela hilabete bat, esaten duna, Amazonian euri asko egiten du, landare asko daude. Baina uraren erdia, bertako arbolak ekoiztutako ura dela. Eta orduan, pesatzen duzu erreka bat, ez badauke aldamenean arbolak eta hori, galitzen da, erreka uri gabekua. Gustatu zait asko ideia hori. Bota gut, ejemplo, Amazoniako irakurri dut, bain dela, 1000 hilabete. Jazta. Bueno, eskerrik asko galderagatik, bai, printzipioz, moderatzen duguna, tendentzia termikoak horrela jarraitzen balin badute, bada, segurazki, Pirinetako glasiar gehienak garai horretarako desagertuko direla, zuritzarrez. Pirineotan, bueno, beste mendikate batzuetan, bai, glasiarrak badaukate izugarrizko papera lehorraldietan edo udan zehar adibidez, latitude ezberdinetan, glasiarren aportazioa importantea delako, adibidez ja sezoiko elurra urtu denean eta euririk ez dagoenean, ura jaisten da beko altitudetara eta populazioak hartzen du ur hori erabiltzeko. Pirineotan glasiarren aportazioa arro hidrikoei oso txikia da. Importantzia dauka ekosisteman, goiko arro txikietan importantzia dauka, baina berez Ebroko arroan esan dezakegu importantzia berez hidrikoa minimoa dela. Bai egon daitezke aldaketak garai horretarako adibidez elurraren berez neguko elurraren aldaketetan 2050erako aldaketak ematen baldin badira. Adibidez udaberrian, normalean adibidez Pirinetako elurra orain dela 50 urte ekainan edo maiatzen ekainan inkluso ustaian ematen zen piko bat, ez? Baina orain ikusten ari dena geroz eta piko hori lehenago ematen da, ez? Urtzea lehenago hasten delako. Orduan adibidez hor bai aldaketak eman daitezke, ez? Baina berez glasiarren aportazioa Ebroko arroan oso minimoa da, ez? Baina, bueno, horri buruz hauek gehiago hitz egin dezakete, kontu hidrikoei buruz. Eta gero beste galderak ez dakit zuentzak ziren, ez? Zein zen beste galdera? Zen galdera bat komentarioa baina uste dut argitzea merezi duela. Bai, egia da, arroa da ibaira doana nolabait erabakitzen duena edo horren menpe dago, ezta? Baina basoei buruz hitz egiten dugunean, Amazonia nahiko leku berezia da, eta hemengo baso batekin ez dakin heldu zarekin zozerrekin zarata egiten nahi. Bai, bale. Baina egia da leku batzuetan basoa edo zuhaitzak egoteak eragin dezakeela inguru honean dagoen ezetasuna nolabait urtanta bihurtu eta urtanta horiek azkenean errekara bihurtzea eta errekaren aporte importante bat izatea. Baina kontutan izan behar dugu, lehen esaten genuen bezala, basoek ur asko konsumitzen dutela ere. Eta ur parte handi bat atmosferara bueltatzen da. Eta Gipuzkoa edo Bizkaian erori eta zuhaitzek atmosferara bueltatzen duten ur hori ez du zertan Gipuzkoan edo Bizkaian berriro erori prezipitazio moduan. Haizeek mugituko dute eta beste leku batean eror daiteke. Izan daiteke Araban edo hor badago gero, zea konplexuak dira, ezta? Baina behintzat ideia garrantzitsuak, bai, arroa
garrantzitsu bada, eta Iñakik esan duen bezala agian kanpotik ibairantz begiratu beharrean, noizan behin ibaitik kanporantz begiratu behar dugu, eta kontutan izan, arroan egiten dugun edozer gauzak, ondorio bat izango duela gure erreketako uretan, eta gero, landaretzaren ikuspuntutik evapotranspirazioaren Iñakik ondo aipatu duen ur berde horren garrantzia, ezta? Eta hor badagoela konsumo bat, eta horrek eragina dauka, eta aurrera begira hori kontutan hartzekoa da. Bai, beste galdera edo iruzkinik? Nik banuen bat, mikroa daukadala aprobetxatuz. Disiplinarteko liburu bada, auzi areala delako, ez da? Auzi dagoenik eta globalena, eta baina liburua irakurrita daukadalako, liburuko eta auziarekin lotutako gakoetako bada zuzen ere, giza ekonomiaren eta gizartearen ereduaren arazoa, ez da? Eta, agian gaur, igual gonbidatuen profilaren gatik edo, igual ez da berezik ikutu, baina liburuan agertzen da, eta igual horren inguruan bai, ez da, ze hori gakoetako bat hori da, ez da, antropozenoaz hitz egiten ari gara, alegiak izakiak berak eragindako krisi batez ari gara, eta orduan hor gizarte eta ekonomia ereduek eta liburuan bertan hori agertzen da, desazkundearen ideia agertzen da. Bada kontzeptu bat, ez dakit, igual nire irupena da, baina gare batean desente mugitu zen eta urte batzuetan apalduta edo eskutuan egon da, ez da? Eta, ni postu naiz neurri batean, liburuan behintzat berriro halako liburu batean agertu delako, ez da? Eta pixkat igual horri buruz, galdetu edo pixkat igual nahi nuke Iñaki zuk zeuk edo ez dakite unai, ez dakite besteak hortik dabiltzan edo... Ze, nahiko nabarmena dirudi eredu honekin ez goazera inora eta eredu honi buelta ematekotan, konsumo ereduak eta produzio ereduek, moteldu behar direla. Nahi tokatuko zait orduan, pizkate horri buruz. Iñakik ere botako. Bai, hor nik ikusten dut dagoela nolabaiteko tirabira bat eta borroka bat Europaren itun berdea edo New Green Deal horren eta pizkat hori azkenian sistema kapitalistaren doitze bada, ez? Sistema kapitalistaren nolabaiteko saiakera bat, gaur egun daukanari eusteko aurrera begira ere. Hortarako ze behar du? Behar du orain arte honea iristea albidetu dioten erregai fosilen errekuntza hori ordezkatu egin behar du, arazo larrietan sartzen nahi dalako Europa bea ere eta mundua Europarekin batera, eta orduan bilatu behar ditu bestelako energia iturrik, ez? Oen dabiltza karbonoaren kontuarekin, karbono berdea, eta beste, hidrogeno berdea barkatu, eta olako gauzekin dabiltza, eta liburuan aipatzen da, ez? Eta ea posible den ordezkatze hori, ez? Eta ikerketak ere egina daude, eta ikerketek diote oso zaila dela ordezkatze hori egitea. Beraz, bai produkzio mailak eta bai kontsumo mailak ezinbestean jetxi egin beharko direla. Eta izatez gainera, lurraren nolabaiteko gaitasunaren gainetik ari garelako dagoeneko, ez? Orduan, batzuek esaten dute, gainera ez da prozesu bat gu nahi edo ez utziko diguna aukeratzen, baizik eta lurrak bera jarriko digu pareta, eta esango digu hemendikan atzera joan behartzerat, ez? Eta orduan desazkunde hori gertatu egingo da.
Beste kontu bada, desazkunde horren aurrean, nola kolokatuko gean, nola jarriko geran prozesu horren aurrean. Eta hor, prozesu politiko eta sozialak, geoestrategikoak ere oso interesgarria dira. Zeren ur baliabideak adibidez, edo bestelako baliabide batzuk eskasten hasten direnean, potentzia nagusien arteko lehia egongo da. Eta egoten ari daia. Eta Txina eta Estatu Batuak eta hauek danak batez ere mugitzen ari dira Afrikan, Latinoamerikan eta alako lekuetan, ez? Hain zuzen ere, eskasten nahi dian eta eskastera, oandikan gehiago, eskastera dijoazten baliabide hoien bila, ez? Eta, bueno, Iñaki pasako dio, ze seguru... Bai, ni beste ertz batetik eta eusteko zure esan duzun horri eta zure bidetik, ez? Nik uste dut gauza asko daudela aldatzeko, zarresanik ez, eta desazkunde egia da, aspaldian eta zen entzuten orain gobernantza eta entzuten da, transizio entzuten da, eta bueno, niri berdin zaititza, baldin eta argi daukadan zer dagoen atzean, ez da? Baina argi dago, izan modu batean edo bestean, izate hori izan behar da progresiboa. Osea, hemen balioz duena da, beste momentu batzutan, beste leku batzutan gertatu dena da, derrepenteko aldaketa kaosa. Ez, nik uste transizioan zuzen ere ideia hori da, denboraz eta planifikatu egin behar da, antizipazioz, aurrikuspena zer egin behar den. Baina horretarako, eta horretik nilen esan dut, ez gara inonak benetan. Nik uste dut, oraindik ez gaudela gure kultura mailan ikuste dut ez dagoela inundik inora ere aurrean daukagun erronka hori egiteko bestekoa. Inundik ere. Ez gurea, orokorrean, ez administrazioarena. Eta, jake zuinaki kasetaria zaren eta ni beti jartzen dut adibide, berria egunkaria daukan gauza bat beste askok ez daukatena. Eta da, zuk berria izan edo beste edozein periodikotan ETB berdin zait, segitzen baduzu realaren zera, seguro hor jartzen duten persona jantzita dauela zein daukan PCR positibo, negatibo, neutro, dana. Segitzen baduzu alternatina berdin, segitzen baduzu analista politiko zer gertatzen den ajurianean edozein ez dute jarriko. Oain, heltzen zarenean ingurumenarekin zerrikusirik duten gaietara, praktikan dagoena edo edozein bete behar duena. Zu, eta ez da zu zarelako, baina zu zarelako bebai, baina, bueno, berria da, bentsat dizu, bueno, badago jendean olabait espezializazio beharrezkori hartu duena, eta badituena gauzak erredaziora heltzen diren gauzak kulertzeko eta transkribitzeko, itzultzeko nolabaiteko prestakuntza. Baina hori salbuespena da gure komunikabidetan, Orduan, gure burua nahi badugu txipa aldatu, buelta eman buruari, kenduta programa gutxi batzu, zientzia eta akademia orain asko entzun da, pandemia dela eta hor dago unai, COVID-19ko post-COVID hori agiri atara zena eta hor gabiltza zer egin eta, baina gu behar dugu akademiatik gure jakintza nahi badugu erabakiak hartzen diren, hartu behar diren erabakiak jakintzak eta ezagutzak informatuak izateko, gu bi gauza behar ditugu. Ez premisetan ari gareno baizik eta evidentziekin ari garenok behar dugu mikrofonoak eta hau da kasu bat, eta gero behar dugu goian daudenak, sinadura dutenak, benetan sinistea gauzak beste modu batean egin behar direla. Guri esatea, bale, euneko ez dakize, rimas de masi, Oin, gero zetorri txostenekin eta guri kaso egiteko, ez. Estadistikatrako ondo, baina guk betiko inertziatik ez dago errotondatik ataratzerik, eta zuzagoz esaten, errotonda atzean utzi behar dela, eta atara egin behar dela. Nik uste dut ez gaudela tenore horretan. Nahi zerbait esan nahi du.
bai ekoizpena, bai konsumoa eta bai olako gauzak berdintxu izatea, ordezkatuz pizkanaka mix energetiko horretan petrolioa eta gaza sartu eta olako gauzak, ez? Bai? Esan nahi nun, ala ere desazkundearen gaia ofizializatu nola baitekin dale ere bai. Ni guatzen naiz, iaz tokatu zitzaidan kopo 25 bileran egotea, eta hor zientzialari, mundu mailako zientzialari oso zagunak zeuden mai batean, 8 zeuden, eta hoien artean zeon Greta Thunberg bai, baina gonbidatu moduan, eta 8 horietatik 6 aipatu zuten desazkundea beste batzukin, nahi balin badezue, baina esan zuten ezinbestekoa zala, gure konsumo, gure produzio, gure sistema aldatzea eta gure zeak jeistea, ez hori desazkundea da. Beraz, nik uste inposatzen ari dan bide badala. Gero, nola egingo dan bide hori, hor dago arriskua, eta horregatik liburuan batzuk aipatzen dute ekofasismoaren arriskua eta barrez. Baina, hori dira prozesu politiko-sozialak eta ikusiko dugu nola heltzen diegun, ez? Bai, interesantea, baina utzune bat bilatzen dut. Batetik, transizioan komentatu zute borroka internazionala. Txina, Norteamerika, abar. Baina ez dut eserrentzun, eta niretzako da oso fundamentala transizio justoa. Ez desatela betikoak ordaindu. Eta ni uste momentu honetan automobil reestrukturazio sakon bat etorri behar dula, eta horrez balima aurretik planifikazio bat bideratzen horko langilek zerta bideratu, ni uste gizartean sortuko dela kriston borroka, eta hoi inguru iran kalterako. Bueno, nik nahi dut azaldu lehenengo nire poza bat, eta nire poza da gai hauei buruz, euskeraz, maila altuan, hitz egiten dela, idazten dela, eta hori oso interesante iruditzen zait. Baina eskakizun bat ere egin nahi dut. Hitz egiten denean bianiztasunari buruz, biodiversidad, nik uste dut gure obligazioa dela, euskaldunok. Hor barruan inkluitzea bioanistasun kultural eta linguistikoa. Atik hemen zunzipeneratik joana da ekosistemak, lurraren bizitza kolokan dago, hizkuntza kolokan daude, dano gaude en camino de kolapso, euskera ere bai. Tordun, nik uste dut munduko egoari buruz zeiten dugunean bilatu behar dugula modu bat naturala delako. Bioanistasunaren defensan sartzen da bioanistasun linguistikoaren defensa. Dira bi aldeak asunto berdinekuak. Diskurso bat dominazioarena eramaten du lurra dijoan lekura eta hizkuntzak kanpo santura. Tordun, eskaera bada, baina gauza hauek lozeko beharra. Hartzen du liburua Iñaki Pitxarromanena,
eta ecofeminismo, los pueblos del tercer, las naciones indígenas, hor sartzen dira, eta oain, taka, austeridad, las condiciones sociales, hizkuntzak nik uste gure obligazioa dela, debate guzti hauetan, eta importanteak Madriden, Parisen, Estados Unidosen eta Ekuadorren, gauza hauek ere sartzea. Eta horregatik pozten naiz, ikusten duenean berrian, gaurko berrian, el pueblo de Guam ha empezado a recuperar la lengua chamorro. Gauza horiek bakarrik gure periodikotan ikusten dira, eta hori ematen du notizia sin importancia, pensatzen du nik, Madriden inork ez du publikatu hori, diario Gaspok ere ez, baina berria bai, ematen dirako garrantzia zeri. Mundu mailako hizkuntzen glotofagia generalizada bada hau. Nola den, naturaren eraso generalizatu bat. Jazta. Bueno, nara zuteia bukatzea goaz, azkeneko komentario bat, galderaren bat bali batzue. Eta bestela, kontuan hartu hemen liburua salgai daukazuela, Ni gauzatxo bat, azkeneko galdera, azkeneko gogo eta bi horiek bateratuta, ez da? Hanek lehen esan du gauza bat, egin dugu banaketa, ez geu, holan dago, klima aldaketaz ari garenean, beti dago alde batetik arintzea edo mitigazioa, eta bestetik, izan daiteke ifrentzua, baina dago egokitzea, ez da? Eta guretzat argi dago bata pasatzen dela karbonotik eta bestea uratik. Baina hori esan da, ni bi horien artean hartu beharko banu bat, ez du zertan, baina argi usteko bi horiekin lotuta, ez da, esan dako bi gauza horiekin. Eta da, adaptazioa, egokitzea, datorrenari eta ziurgabetasun guztiak horregonda, konplexutasun guztia horregonda, aurregin behar diogu, bakoitzak bere lurraldetik. Euskaldunok, Euskal Herritik egin behar dugu egokitzerako bide hori. Eta horrekin batera mitigazioa edo arintzea. Eta egite horretan, 0 kilometro esaten dudana, 0 kilometro politika globala, ez instituzioak ez bere horretan. Hor sartzen da, bioanistasun kulturala, hor sartzen da, gizartea justua ez bada, ez dagoela egokitzerik. Unaik esan duen bezala, nahiz eta klima aldaketa izan, klima krisian dagoena da sistema. Horregatik gu askotan nahiago izaten dugu, klima krisia esan baino, krisi globala. Ez da bakarrik klima da, euritakoa nola baita esateko, ez dakit euritakoa kasu honetan, txapela. Baina hor krisi asko dago zorren barruan, Zaldibarrekoa daukagu emetik hartu, espazioan eta denboran. Horren, zelan egokitzen, zelan garen benetan erresiliente, baina ez gizartea bakarri, baizik eta territorioak ere, zelan egiten dugun territorioak erresilienteak, eturri daiteken horri aurre egiteko. Eta horti pasatzen da, izuzen ere, jendearen implikaziotik, gizarte duinak behar ditugu, eta zer esanik ez, bioanistasun horretan, esaterik, ez dago, niretzan ni bioanistasuna esaten dudanean, ez da bakarriztak eze bitxo da, ez kulturala berez daukat hartuta. Igual beste batzuk ez, baina zerotik egin behar dugu aurre, lekuan lekutik, eta hori danaz hartuta, garri eta garbi. Politika egitea badare. Zalantzarik gabe, eskerrik asko, liburu hau egina dago euskeraz eta Euskal Herriarentzat. Naiz eta munduko arazo bat izan, hori da gure lana, berriaren lana, ulertzea munduan gertatzen ari dena Euskal Herritik eta euskeraz. Eta hola segituko dugu, eskerrik asko etorri zaten hoi, eskerrak bereziki gonbidatu moduan etorri zareten hoi, eta beste hoi, irakurri dezazuela liburua eta segituko dugu harremanetan. Hurrengo arte eta eskerrik asko.